Medikazio honegaz, estimulazio tratamentuagaz jarraitzen dugu. Egunero, gutxi gora bera, ordu bardinean eman behar da. Sumindura saiesteko sabelalde ezberdinak aukeratuz. Medikazioa oskailutik 5 minutu lehenago atara temperatura egokia hartzeko. Medikazioa prestatu baino lehen eskuak ondo garbitu. Medikazio hau prestatzeko siringa bat eta orratz bat behar ditugu. Orratzaren zigilua erretiratu. Orratza siringan konektatu. Orratzaren kanpoko babesa kendu. Orratzaren barneko babesa kendu. Dosia ajustatzen duen botoia presionatu, aktibazio barra desagertu arte. Medikazio tanta bat isuriko da. Dosia ajustatzeko botoia biratu leihoan medikuak esan dizun dosia agertu arte. Siringa prest dago ziztatzeko. Alkolarekin bustitako gasa bategaz, ziztadagunea garbitu. Azalean, atzamarrekin toles bat hartu. Orratza zureganantz perpendikularki jarri eta azalean osorik sartu. Enboloa astiro, baina jarraian bultzatu. Barruko likidoa amaitu arte. Likido guztia sartu dela ziurtatzeko 5 segundu itxaron. Orratza azaletik atara. Ziztada ostean, erreakzio lokalen bat ageri daiteke ziztadagunean. Gorritasuna, mina, antura, sumindura, ubeldura edo odol galera txiki bat. Arruntak dira, eta ordu batzuk ondoren desagertzen dira. Medikazio hau beti gorde behar da oskailuan. Sabelaldea, ziztada emoteko zonarik egokiena da. Bestalde, badira beste zona batzuk erabil daitezkenak, adibidez, ziztarra. Kasuren baten, medikazioak sortzen duen likido erretentzioa dela eta, sabelalde eta bularren handitasuna sentitu dezakezu. Bai, bizimodu normala egin dezakezu, kontrakoa esan arte. Dudarik baduzu, deitu.